Ikastolara nator musukoarekin, zapatak kendu, gelakoak ipini, termometroa eskuan ez dekot zukarrik, eskua garbitu eta musukoa erantzi, belarri bat, belarri bi, kordetatik hasita erantzi. Ikastolara nator musukoarekin, zapatak kendu, gelakoak ipini, termometroa eskuan ez dekot zukarrik, eskua garbitu eta musukoa erantzi, belarri bat, belarri bi, kordetatik hasita erantzi, kordetatik hasita erantzi. Ez, virusa ez da sartuko hemen. Ez,